momentu honetan ekonomiaren ekonomia ardatza bai gure lehentasunetan dago, ez? Krisi egoera zail baten sartuta gaude eta jendeak eskatzen duena krisi honetatik ondo ateratzea da, ez? Eta jendeak eskatzen dizkigu erabakiak eskatzen dizkigu erabaki egokiak hartzea, ez? Eta gure lehentasuna ere hori da. Guk nahi duguna da Euskadi, lehen ere egonda Euskadi egoera zailetan, eta nahi duguna da berriro ere Euskadi bere lekuan egotea. Eta dudarik gabe krisi honetatik ateratzen jakinen behar dugu, guztiok akordioetara iritsiaz, guztiok jarri beharko ditugu mahai gainean bakoitza dituen planak, eta egokienak hartu eta egokienak aurrera tira, ez? Eta krisialdi honetatik ateratzen balima gea, aterako gehala dudarik ez daukatena, ba, Euskadi ere ba, martxan jarriko da, bere abiadura hartuko du, eta hortik aurrera ba, nahi dena egin ahal izango da.